Ehunka lagunek bete zuten Iruñeko Gazteluko plaza atzo, baina ez San Fermin jaiei ongietorria egiteko oraingoan. Kontrara, Iruñeko jaietan orain arte gertatutako eraso matxistak salatzeko protesta egin zuten 9 jo zituenean, Iruñerriko mugimendu feministak deituta. Poliziaren datuen arabera, 15 izan dira orain arteko erasoak, baina atzoko protestan adierazi zuten mugimendu feministak 20 eraso baino gehiagoren berri izan duela. 11 gizon atxilotu dituzte, 15 eraso horietako batzuekin lotuta. Agresio matxistei gaitzespena irmoki salatzeko, atzo kontzentrazioa izan zen Iruñeko Gaztelu enparantzan. Sanferminen 5. egunean, momentuz 15 agresio eta 11 atxilotu izan ziren foruzaingoaren arabera. Baina mugimendu feministak 20 agresio baino gehiago izan direla salatu du. Uztailaren 8an bortxaketa salaketa izan duzen Iruñan. Ustezko bortxatzailea karrikan da karguekin eta biktimarekiko aldentze aginduarekin. Mugimendu feministatik zein Iruñako udaletik atzo elkarrekin deialdia egin zuten Gaztelu plazako kontzentraziorako. Festetan ez inon agresioek tokirik ez dutela adierazteko. Iruñeko Gaztelu plaza txiki geratu zen atzo. Gabon, atzo San Ferminen 5. eguna izan zen eta baita herri Sanferminak ospatzeko eguna ere. Txosnarik ez zegoen arren, herri Sanferminek egun bakarreko alternatiba prestatu zuten. Bazkari, herrikoia, txosnak eta kontzertuak. Leire Martinez. Festako ekuatorera heldu ginen atzo eta asteburuko jendeketa gibelean utzita nabari da Iruña pixko bat ustu dela eta jende gutxiago dagoela karriketan. Atzo herri Sanferminen eguna izan zen eta aurten ere txosnak paratzeko debekuak eta herriko eta katakrak bezalako egitarauak isunen mehatxupean bertan bera utzirik, herritik eta herriarentzat sortutako herri Sanferminak ospatu ziren dena egun bakarrean. Politika arlora salto uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina ezohikoa izaten ari da eta horren arira atzo gauean izan zen Alderdi Sozialistako Sánchez eta PPko Feijóoren arteko biko eztabaida bakarra. Bestearen txanda behin eta berriz eten da elkarri gezurretan aritzea leporatuta eta proposamen zehatzak egin gabe halaxe joan da. Uztailaren 23ko bi hautagai nagusiek kanpainan egin beharreko aurrez aurreko bakarra. Batak zein besteak egindako itunek piztu zuten ikamika hala, Sánchezek Vox hartu zuen ahotan eta Feijóori matxista den alderdi batekin akordioak egitea egotzi zion. Peperen buruzagiak berriz, sozialistek EH Bildurekin egindako itunak gaitzetsi zituen. Bestalde, urrengo hauteskundetarako proposamena egin zuen PPko buruak eta boto gehien lortzen dituen indarrari gobernatzen uzteko konpromisoa idatziz jasotzeko galde egin zion Sánchezi. PSOEko hautagaiak baina ez du proposamena onartu. Eta Gasteizko Arana Klinika Zaharrean errefuxiatuentzako zentroa nork eraikiko duen ebatzi du Espainiako gobernuak. Obrak Seranko enpresari eman dizkio migrazioetarako estatu idazkaritzak. Lanek 14,6 milioi euroko aurrekontua dute, baina enpresak esan du gutxiago gastatuko duela. Asmoa da 350 ieslariri harrera egiteko zentro bat eraikitzea. Espainiako gobernuaren proiektu bat da, aurka mintzatu izan da EAJ, eta polemika baretzeko ahaleginak egin badira ere proiektua liskariturri bat da PSRekin dituen harremanetan. Beste talde politikoak ere ez dira bat etorri eta auzo elkarteen partetik ere aurkako mezuak izan dira. Errefuxiatuei harrera egiteko halako zentro handiak egokiak ote diren. Hori da kezka nagusia. Eta Madrilgo Auzitegi Konstituzionalak pasaden astean hartu zuen erabakia gaitzetsi eta euskaraz aritzen diren udalei babesa adierazteko elkarretaratzeak egin dituzte Zarautzen, Arrasaten eta Mutriku. Ostiralean udalerri euskaldunen mankomunitateko 125 alkate eta hautetxik
egin zuten agerraldia epaia salatzeko eta euskaraz lanean jarraituko dutela adierazteko. Oraingoan, herritarrak aldarrikapenarekin bat egin ahal izan dute. Maite Txani, Zarauzko euskara teknikariak nabarmendu du, lege horrek babes juridikoa ematen ziela euskara soilik funtzionatzea erabaki duten udalei. Zer suposatzen duen euskarari eraso handi bat, hori horrela da. Euskarari eta ez euskarari bakarrik, euskaldunoi eta euskal komunitateari eraso handi bat. Euskarak behar ditu erabaki tinko, irmoak eta koherenteak. Uste dugu udal batek erabaki hori hartzea badala erabaki koherente eta gaina eraginkor bat. Herri euskaldun batek merezi du euskaraz lan egiten duen udal bat. Guk hori betetzeko asmoa daukagu eta horrela lan egiten jarraitzeko asmoa daukagu behintzat. Eguraldiari helduko diogu orain. Nafarroan bero bolada handia izan dutelako gaurko egunean. Abisu laranja ezarri dute eguerditik iluntzera arte. Lehorteari aurre egiteko bestalde, iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko, abereentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritza. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabait mugatu du genduzken arazoak, momentu honetan lasto falta handia dago estatuan, zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan estatu horrimeste ez du egin eta dagoen lasto kopurua oso txikia. Eta Gasteizko jaietan, Andra Maria Zuriaren pilota txapelketa bueltan izango da, abuztuaren 4tik 8 hogeta pilotalekuan jokatuko da eta pilotari bikainak bilduko ditu 2023ko txapelketak. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Iruñera begira jarriko gara, izan ere atzo mugimendu feministak salatu zuen Sanferminetan 20 erasotik gora egon direla. Poliziak emandako datuen arabera 15 izan dira erasoak, baina feministek eraso gehiagoren berri eman zuten atzo gauean deitutako protestan. Zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, uztailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja 5. egun honetan, ez? Eta hori da gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Gaurko egunean ere Iruñean umeak izan dira protagonistak eta kiliki eta erraldoiek hartu dituzte Iruñeko kaleak. Lire Martínez.
Goizero, guraso, aitatxi amatxi, seme alabak, eta hainbat gaupasero biltzen ditu kiliki eta erraldoien konpartsak musikak lagunduta. Iruñeko zoko ezberdinetatik egiten dute ibilbidea, eta izue, zer nahi duzu erratea? Nik erraldoi batzuk aukeratu beharko banitu, toko-toko eta braulia izango lirateke. Zer moduz kiliki eta erraldoia gustatzen zaizkizu? Bai, niri bai. Hau txikitxot momentuz dago ikusten, eta gau egon dira, gertzen dira zo gustora. Bai. Zenbat egun etorri zarete? Ba, egunero. Osea, egunero. Onderaino, baina gustora. Bai. Orain gaude beste aldean begitzen Sanferminak, ez? Eta jakingo zenuke erraten zein den zure kiliki edo erraldoi favoritoa? Nire da braulia. Nire aitona datzetu zuen brauliak, aspalditik eta gordun horgatik. Eta atzoko egunari erreparatuz, herri Sanferminak ospatu ziren eta txosnarik izan ez ziren arren, egun bakarreko alternatiba prestatu zuten. Horrez gain, jende asko hurbildu zen O-plazako gunera. Leire Martínez. Alerta hori eta Liranjan izan gara bai atzo eta bai gaur Iruñean eta baita Nafarroako herriberan ere. Eta zorionez, gauetan aski freskatzen duen arren eta hiriko pixka bat sartzen den, atzo, herri Sanferminetan egin zuen berozapa izugarria izan zen. Mota guztietako tramankuluak ikusi genituen beroari aurre egiteko. Superongi egon gara oso gustora. Kostatu zaigu itzala aurkitzea, baina mugitu txiringito osoa eta hemen gaude super gustora. Bai, oso gustora, janaria zegoen oso goxoa. Beroa izan ezik beste guztia primeran. Janaria super goxoa eta dena super ondo. Resaka pasatzen, giro politakin, lagun artean, primeran. Kriston beroa, baina giro ederra dugu. Oso garrantzitsua da herritik herriarentzat festak egitea eta ez bakarrik udaletxetik egindako gauzak, orduan hemen gaude atope, apoiatzen bai. Ez dugu erraztasunik eduki herri Sanferminetan egu gehiago presentzia edukitzeko, baina, bueno, faltan botatzen da ez, beste egunetan espazio hau ez edukitzea. Ez alternatiba bat izateko kulturari dagokionez, eskaintza musikala izateko, baina modu politizatu batean bebai, eta kolektiboak ere behar dutelako saretzeko eta diru ateratzeko gune hau. Horein batean egun batean bakarrik, behintzat etortzea garrantzitsua zela uste dugu. Azkenean geratzen gara alde hori gabe, ez dira gure Sanferminak eguneko egunean. Goe Sanferminetan etortzen dira kanpotik jende pilo eta gure guneak izatea garrantzitsua dela uste dugu. Geroz eta jai privatizatuagoak, geroz eta jai komertzialagoak eskaintzen dizkigute, ari dizkigute herri mugimenduaren espazioak kentzen, eta horren aurrean indartu barra ditugu eta jende aktibatu barra da herri Sanfermin herrikoiei indar berria emateko eta berriz bultzada bat emateko, ze bestela kenduko dizkigute ditugun espazio gutxi horiek ere. Udaletxetik ari dira kentzen herriko gauza guztiak eta bakarrik haien jaiak dirua ateratzeko nire ustez eta ez autogestionatuta edo hori gurea den festa kendu nahi dute guztiz. Bai. Alde batetik ahul gaude, mugimendu bezala, ez? Eta bestetik udaletxeak ez du erraztasunik jartzen. Ikuste pandemia eta gero
erabili zutela paroi hori, ez? Eskusa bezala gauza guztiak mozteko. Gaiztoak iritsi direla, bazeuden ja, baina iritsi dira, ez dakit, gero eta indartsuago daude, ez dakit nola egiten dute, baina nahi dute kendu dena eta ari dira lortzen. Udaletxeak oztopo gehiegi hartzen ditu eta zaila da ezer prestatzea, debekuak, egunerokoan ikusten dira. Nahi dutela, realitate euskaldun, antikapitalista, feminista eta bar, bazterrera eraman, ikustezin bihurtu, tokatzen da erantzutea, aktibatzea eta antolatzea berriz indartzeko, ez? Herritik herriarentzat jaiak eta upa San Ferminak, baina hemengo San Ferminak, horrelakoak. Gora San Fermin, feminista, errespetu askorekin, gora autogestioa eta gora herri San Ferminak. Gora la farandula, beti. Alduten enean nik jendeari esango nioke olako gauzak bai edo bai babesten saiatzea. Behintzat, egun bat barri baldin badago, ontara bai etortzea. Deskantzatu behar baldin baduzu, deskantzatu beste egun batean. Gora herri San Ferminak! Eta politikarlora salto, San Fermin eta uda bete-betean, uztailaren 23rako hauteskunde kanpaina ezoikoa izaten ari da. Hauteskunde kanpainak 5. eguna du, eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda, proposamen gutxikoa eta nahiko liskartsua. Y usted que está muy preocupado por pasar a la historia. Sozialistek eta popularrek lehenengo aurrez aurrekoa izan dute, eta azkena. Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok PSOEko eta PPko presidente gaiek. Nahiko eztabaidatsua izan da eta proposamen gutxikoa, batak bestearen txanda zapaldu eta edukiak baino formak izan dira deigarriagoak. Con la prohibición de las concentraciones contra la violencia machista, señor Feijóo. Ustedes han tragado la censura en un pueblo que agredió a su mujer. Gobernuarentzat azken urteetako kudeaketa defendatu du Sánchezek. Ura ordea hondamendiaren parekotza jo du Feijóok. Voxekin egindako itunak leporatu dizkio Sánchezek popularrari. Es una claudicación ante el machismo. Y es lo que usted está haciendo, y su partido, con estos vergonzosos acuerdos de gobierno que está firmando con el partido de Abascal. Eta EH Bildurekin adosturikoak leporatu dizkio Feijóok sozialistari. Argi dago bien arteko lehian batak besteari aurre hartzeko PSOEk ezkerrekoen babesa beharko duela eta PPek Voxekin bat egin beharko du eskuin muturrarekin. Gainerako alderdiek debatean ez daudenek zer diote? Bada ez daudela bi aukera besterik, alternatibak badaudela. EH Bilduk eta RZek subiranotasun ezkerrerantz eta antifasismorantz joko dute. Alaxe azpimarratu du Arnaldo Otegik Durangon egin duten ekitaldi politikoan. Gu beti egongo gara ezkerrean eta antifasismoan. Eta hori gertatzen da Estado Espainolean eta toki guztietan, printzipio politiko bada. RZko Gabriel Rufianek adierazi du uztailaren 23ko hauteskunde orokorretan asko dagoela jokoan. Más allá de nuestras banderas, nos lo jugamos todo, incluso nuestra libertad. Eta herritarren bizimodua hobetzeko tresna baliagarria izaten jarraituko duela, agindu du EH Bilduk. Asteartean egindako ekitaldietan Euskal Alderdiek herritarren eskubideak eta ongizatea izan dituzte ardatz.
Por eso, lo que ofrecemos a la ciudadanía es un doble compromiso. El compromiso de seguir trabajando con la misma intensidad y responsabilidad que hasta ahora para avanzar más, para conseguir más, para mejorar más, y el compromiso también de cerrar el paso a la derecha, también en Madrid, al igual que lo hemos hecho aquí, en nuestro país. Quiero ser clara. Euskal Herria Bildu evitará que Partido Popular y Vox alcancen cualquier gobierno. Gure historian, behartsuei laguntzeko eta langile klasea defendatzeko borrokaz beterik dago. 137 urte lan eta gizarte eskubideetan lan egiten, aukera, berdintasunaren eta askatasunaren alde borrokatzen beti. Beti duintasunez jokatu dugu baita ere. Horixe da Alderdi Sozialistaren historia, hori da gure historia. Egiazkotasuna, borroka, printzipioak eta noski baietz, etorkizuna, guztion etorkizuna. Eta gura dugu geuk zergak biltzea, zerga batzuk biltzea bakarrik ez, arautzea bebai. Arautzea. Zertarako? Geure egoera konkretura egokitzeko. Esate baterako bezaren aldetik gu bakarrik dirua bildu aldugu, baina ezin dugu arautu. Zertarako? Esate baterako, iapaindegi sektorea, eta guk egokitu gura geunke beheratzen, hor daitzen da zerga, behar da belako, itota dago zelako, hori eta beste adibide batzuetan egin gura geunke politika zehatzago bat, hurbilago bat. Nosotras sí hablamos de feminismo, pero precisamente como una manera de hacer política que cambia la vida de las personas desde lo individual hasta lo global. Azken legealdia Euskal presoei ezarritako sakabanaketa politikaren amaierara izan da, baina baita espetxe eskumenaren transferentziarena ere horrek eragileen lehentasunak aldatu ditu. Agian hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean. Eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin. Esna kantu bat abestu genion ze aska utxari, takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen. Nafarroako auzitegiak berretsi du ezin dela bertan bera utzi Mirabaies Elredin eskolaren hezkuntza ituna mutilak eta neskak bereizteagatik batxilergoko hezkuntza ituna eten zuen foru gobernuak. Ekainean, Nafarroako auzitegiak ebatzi zuen hitzarmen horri eutsi behar zitzaiola ikastetxeari konpondu ezinezko kalterik ez eragiteko. Guillermo Presa Espainiako Kongresurako Sumar alderdiaren Arabako hautagaia
Elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Presak nabarmendu du Yolanda Díazen lidergoak nahia eta esperantza berpiztu dituela militantzian eta kanpaina on bat egiteko gogoz daudela. Akordio historiko bat lortu dugu, egia da zaila izan dela, 15 alderdi politiko zeuden akordio bat lortzeko, niretzat oso positiboa da, gizartearen aniztasuna eta plurinazionalitatea islatzen duelako akordio honek. Egia da uztailean izatea hauteskundeak pixkat arraroa dela, ez da lehenengo aldia, 2020an uztailean izan genituen hauteskundeak, Urkullu lehendakariak bertan jarri zituelako eta gainera pandemia garaian, ez da. Baina nik ustek jendeak badakiela asko dugula jokoan hauteskunde hauetan, eta berez naiz eta oporrak edo udara izan, parte hartze handia izango dugula hauteskundeetan. Kanpaina hau erronka pertsonal bat da, zerrenda burua nahi zen lehenengo aldia delako, baina gogoz hartu dut. Uste dut Yolanda Díazen lidergoak berriro berpiztu dituela esperantzak, nahiak gure militantzian, eta berez kanpaina on bat egiteko nahiekin. Madrilgo Auzitegi Konstituzionalak pasaden astean hartu zuen erabakia gaitzetsi eta euskaraz aritzen diren udalei babes adierazteko elkarretaratzeak egin dituzte Zarautzen, Arrasaten eta Mutrikun. Ostiralean, udalerri euskaldunen mankomunitateko 125 alkat eta hautetxik egin zuten agerraldia epaia salatzeko eta euskaraz lanera jarraituko dutela adierazteko. Eta euskaraz ari garela Googleen algoritmoak euskaraz gaztelaniaren mesedetan diskriminatzen duela identifikatu du .eusek. Kataluniako erabiltzaile batzuek detektatu zuten arazoa eta hortik abiatuta ikerketa bat egin dute. Aurten, eremu berrietan eraman dugu. Googleen bilaketak arakatu ditugu, ikusita Katalunian, Wikipedian, eremutan arazo bat detektatu zela, eta horrez gain, saiatu gara behatoki berritu bat lantzen, behatoki integratiboa lantzen, orain arte ematen duen informazioa Euskal Herrikoa zela. Eta Donostiako Zubieta auzoan eskuzaitzetako industriandean arategi artifiziala ekoizteko laborategi bat eraikitzen ari dira eta hori salatzeko elkarretaratzea egin zuten nekazaritza sindikatuak.
Laborategiko haragiari buruz hitz egiteko Garikoitz Nazabal Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko Gipuzkoako presidentea daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo? Iepe, gabon, atxalden. Haragi artifiziala ekoizteko laborategia eraikitzen ari dira Donostian. Zein puntutan dago afera hori? Bueno, oaingoz eraikuntza fasen dago bertajunezko egitura bat, baina askoz gehiago ez da ikusten. Baina ja impulso importante bat hartuta esan beharko genduke. Eta nola egiten da haragi mota hori? Zein da prozesua? Ni teknikoki ez dizute azalduko hortaino ez naiz aditue, baina animali zelula batzuk, amazelulak, azken baten hain ezagune diteunak osasun edo sanidade beida eukideiken eraginegatik medikuntzan, dirudinez abia puntue berdine da, eta oik nolabait ugarituz sortzen da haragi edo muskuloa edo dena delako. Teknikoki azalpen osonak emateko kapaz ez naiz. Haragi artifiziala da azken finean, ez dakit, osasunean horrek ere ondorio batzuk izango ditu, ez da? Ondorioak izango dituna baino, nabarmentzeko iruditzen zaitena da, maila honetan ez jakintasune, ez? Harrigarria da, eragin maila hori eduki dezaken produktu bat, hain informazio gutxikin, merkaturatzeko aukerai bide ematea, ez? Eta, eozin baserritarrek, eozin ekoizleek, eozin eraldaketa egiten eta elikagaiek esko hartan ibiltzen ditunak, jakingo do, zenbateainoko burueustek sortzen dituen berdintza eta baldintza sanitarioak eta euskezun trazabilidade burokrazi guztia dirudinez, janak dauken arriskugatik edo konsumitzaile eman behar zaizkion berme horiek guztigatik, ez? Izan daizke logikoak edo izan daizke askotan sektorean ikusten duenak gehiegizkoak. Batipat ekoizle txiki askori suposatzen dienagatik. Eta gero aldiz, horako proiektu bat eta hori da batipat gaina salatu nahi gendun, ez? Tamaino hortaino isiltasunekin aurrera dijoa gure etxeatarin, esaten den bezala, oraindik jakin gabe, araubide konkretua gaina landuta desarrollo bat eduki gabe, eta ematen dut dena libre dela. Beste gauza gutxi batzutako edo orokorren justu ziaro politikak ez da egitze garantistak dien, baina administrazioak ala funtzionatzen duna, ez? Orduan, hoi da, harrigarri egiten zaiguna, alde batetik harrigarri eta beste aldetik ez horren beste, zati zoritxarrez mundu globalizatu honek, mundu neoliberal honek hola funtzionatzen du. Interes ekonomikoen arabera gu txanpon batzuk bestik ez errezgea, eta gu esaten denunen gea, hartaldetxo bat, baina noski janin beharra daukuna. Medikamentu behar dituen bezala xe. Eta sistema mota hauek, gehiago garamatzate bide hortan, ez? Azkenen, batzun eskutan egotea, guk zehan behar den, nola bizi behar den, eta beti batzun eskutik ibili behar izate. Eta batzuko esaten den, lobby ekonomiko importante batzuta zizketan nahi mundu mailan, ez geha eozin eta zizketan. Gauza batzuk aipatu dituzu jada, baina orduan zer da zehazki erakundei eskatzen diezuena? Nik uste ez zer baino erakundei, baina ez gaina guk herritar bezala denok eskatu beharko ginukena erabateko gardentasune dela, administrazio publikoak ematen dituen baimenak, diru laguntzatan egizketan enpresa hau, nahiz eta atzetik akzionaria du eduki, JBS multinazional brasilinoa da batzetik, hemen izen aldaketa batin baldin badu ere, Biotech Food uste detala, ontsa zunik gelditu naizta, Biotech Food, ekorrez banau, 10 milioi euro baina goio korratu ditu. Administrazio ezberdinetatik, hartzen Eusko Jaurlaritza, Madrideko Ministerioa, investigazioa, aurrera eguntza, ez dakit zenbat titulon aitzakian esango nukenik, ez? Eta aldiz, iruditzen zaigu, konparazio bat egin ahal izateko, okeraz banau, Italiako ministroak debekatzeko autue intzuen elikagai sintetiko hau sintetikoak alde batetik ez jakintasun horregatik, osasun publikoan eukideken eraginagatik,
baino baita ere, eta ez da importantzi gutxi eman martzen zerbait, daukan eragin sozialagatik bai. Azken baten, zeinen eskutan gelditzen da elikadura. Ez di elikagaiak, elikadura. Azken baten, herri bezala, pertsona bezala, oinarrizko behar izan bat, betikoa, interes ekonomiko batzuk dauzkan, ente, enpresa eta ze batzun, olako entidade batzun eskutan. Justu, bator, historikoki, unuzko 40 urte baino izango die, erakunde bezala, gaur ordezkatzea tokatzen zaiten enek, mai gainean jarri izan duen aldarri bada, eta azkenean da, herri bakutze dauzun eskubide oinarrizko bat izan behar dola, elikadura buru jabetza, Guk antolatzeak egon elikadura, subiranotasun bat eukitzen maila hortan, batzuk autonomia independentzia dituko dien nahi dana esan, naiz eta jaten den guzti ezin duen ekoiztu, hoi badakio, baino azken baten herrin interesagatik, izarten interesan arabera antolatzeak gure elikadura sistema, eta sistema hauek justu horren kontra dijoazte. Zer ez du baztu behar, atzen daun akzionistek haundina JBS hau, mundu mailan egon dan haragi importadorek haundina izan da, Brasilgo enpresa bat, gero haua betetzen dugu ekologian izenean Amazonasan deforestazioan aurka eta soja ekoizpenek egiten duten inpaktu ambientala eta hoi dana, eta hoien atzetik dauden, hoien erantzule dien enpresa berdinek die olako goza montatzen haidienak, ez? Eta ez dakit, nik uste herritarro badeula garaie itetik aparte zerbait egiten hastekoa eta daun isiltasune proiektu hauekin onartezin iruditzen zaigu, ez? Orduan, aurreneko pauso bat bezala ikusten gendu, konzentrazio bat izan zen, beste zea gehiago gabe, uste dut, eta martxan jarrita dauku, lan dinamika bat, eragile ezberdinekin, gizarte eragileekin, alderdikin, ikuste hitzein beharra daola, eta holako gaiek agenda politikoan txertatu behar diela, zetik gaina amorrazio horrek ematen du atzeko atetik sartzen diela. Eta iruditzen zaio daukela larritasun bat oso handia. Eta alaber, bizi deune, egoera, ez dakit, ez da kojunturala, strukturala da, hemen sektoreak bizidon gainbera esango nuke, ez? Baina da, jipoian atzetik, ez da, lehortean aitzakean, da Ukrainian aitzakean, kostuak, eta azken baten, sistema oso bat eta zaige izketan, kolokan jarri izaten edana, beste sistema bategatik ordezkatzeko. Euskal Herrian ikustetu horren adibide dela, azkenan hemen dauzkun baserrik oso txikik die, estaduakin konparatzen baldin bagea hemen aurkitu ezagun haundina oso txikie da. Eta orokorren, aizezkeuna da, bizie imposible egiten, bai burokratikoki, bai lege ezberdinak inposatzen, azken baten bete beharrak die, berdintzait bete Europan aitzakian, gero beste bat etorriko da, ministerioa, urna, ez dakit, dirudinez, edo beti justifikatzen die, eskakizun sozial batzun aitzakian, baina praktikan suposatzen du, zankatila geroz eta gehiago jartzea lanean haitu behar duen baserritarrai. Eta gero, aldiz, horrek, orokorrean, dakarki berekin, koste igoera izugarri bat, margenik gabe lan egitea, eta askotan etxalde askon itxiera suposatu dena, edo ondorengok zuzenen jarraitu nahi izatea, zarrarauk utziz dijozten einen, ez? Eta bien bitarte hortan, holako planteamenduak sartzen zaizkio. Haua betez ekologiaekin, haua betez animalin ongizatean eta ez duela eragin txarrik eukiko, eta azken batean gizartea engainatuz, ez? Elikagai, jatorri vegetaleko elikagain askon atzetik gertatzen den bezalaxe multinazional oso importante batzuk, oso lobe ekonomiko fuerte batzuk daude hoien atzetik eta kanpaina publizitario oaindi potentego batzuk. Eta hoxe da pixka salatu nahi genduna, ez? Utzi dizaiula pixka eguke doli izatei, ingurua behidatzei, hasi, nik adibide jarriko dut, nik zaldibitarra naiz, gue behiek gaur aralarren da biltze, aske, egiten duen ekarpen ambientalakin, behioek azken baten pentsa nola bizidien, nola ekoizten den azken baten, gutzako ezinbestekoa den haragi bat, eta hori patente batzuen eskutan egongo dan enpresa batzuen esku aldatu nahi baldin baduk, eta nik esaten den bezala Euskal Herriko baserritarretaz hitzein dezakegu, nik uste torrez pentsatu eman marko liokoela.
Hortxe Garikoitz zuen mezuak eta zuen aldarriak, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker afera asaltzeagatik eta gero arte. Eskerrik asko zuen. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, orain nazioartera salto natok aliantzara sartzeko gonbita egingo dio Ukrainiari baldintzak betetzen dituenean. Asteartean egin dute publiko herrialdekideen artean adostutako erabakia eta erakundeko idazkari nagusiak adierazi du aliatuek mezu argia eta baikorra bidaliko dutela Ukrainiak bat egiterako bideari buruz. Ukrainiak NATOrekin bat egiteko prozesua simplifikatzea adostu dute. Eta eguraldiari helduko diogu orain, izan ere Nafarroan bero bolada handia izan dute gaurko egunean. Abisu laranja ezarri dute eguerditik iluntzera arte. Lehorteari ere aurre egiteko bestalde. Iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko, aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Lehortea ez bada harria erauntsia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzera arte. Bero boladari nola edo hala aurre egin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabait mugatu du genduzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustietegiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estatuan. Zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan ez da horrimeste ez du egin eta dagoen lasto kopurua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da Lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klima aldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko kazkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta kazkabar erauntziengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean. Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken Lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdiko hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Gorka Kubelos gure sustraiak Baserri Eskolako turismo eta hezkuntza arloko arduraduna eta Mikel Arlanzon zentro okupazionaleko langile elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Kubelosek azaldu digu gure sustraiak Baserri Eskola dela, baina horrez gain alor dezentetan egiten dutela lan. Gure sustraiak Baserri Eskola, bere izenak esaten den bezala, baserri eskola bat gara, baina horretaz gain gauza eta alor desentetan lan egiten dugu, ez? Duela 22 urte hasi ginen, ostatuak kudeatzen, herriko ostatuak kudeatzen, bazkaria zerbitzatzen, jendea lo hartzeko hartzen, gero eskola taldeekin hasi ginen, kanpaldiak eta eguneko jarduera garatzen, kurtso osoan zehar, udan, asteburuetan, eta hasi bezain pronto, 2005 urtean, pertsona talde polit batekin topatu ginen, Iruñan dagoen zentro batzuetatik hasi ziren gure gana etortzen, udako kanpaldia garatzera, dimen urritasuna duten pertsona dira, eta momentu horretan hasi zen lerro bat
oraindik mantentzen dena eta pisu gehien hartzen duena gaur egun gure zutea Baserri eskolan. 2 lerro garrantzitsu ditugu, bata aisialdia, denbora librea eta ingurumen hezkuntzan garatzen den jarduerak, eta gero bestadetik gizarte lerroa edo pisu tutelatuekin eta zentro okupazionalekin bat hemen eta bestea bat Iruñan. Biak bat egiten dute eta biak oso garrantzitsua dira eta erlazionatuta daude eta bata bestea aberasten du. Txori kantariak, luma gogorak ta uskorrak garriak, bizipozak neguak, horbelez jazte. Ni hemen daramat 9 urte eta erdi. Etorri nintzen Pisterriatik, esan zidaten, nahi duzu joan oiora, ni ja nekien nola zen hau, nekien norekin egongo nintzen hemen. Orduan ez nuen pentsatu eta esan nuen baietz, etorri nintzen. Ze niretzako animaliak, da pasada bat. Ez dut iaia, nola esplikatu, nola azaldu. Hemen ere evoluzionatu dut asko. Etorri nintzen, eta etorri nintzenean ez nintzen joaten ni bakarrik adibidez frontoira, ez nintzen iaia ateratzen bakarrik. Joan nintzen nire metak sortzatzen, superatzen eta hori. Eta niretzako hau da iaia nire bizitza. Hona etortzen diren guztiak gure ingurunean dauden estimuloekin lan egiten dute. Eta gure helburua lehen aipatu dugun bezala da, hemen ditugun estimulo horiek eskura uztea da, ez? Disfrutatzea. Bai, naturan animaliek eskaintzen dizkiguten baliabide guztiak, lurrak, basoak, eskaintzen dizkigutena, horiekin lan egiten dugu. Orduan, hemen dauden gaztetxoak, kanpaldia garatzen duten gaztetxoak, terapia bat jasotzen dute, nahiz eta oso gainetik izan eta bereek ez dira horretaz hartzen, baina animaliek eta inguruna dituzten alderdi onuragarri horiek barrenatzen dituzte eta horietaz aprobetxatzen dira. Hemen bizi diren pertsonak sakonago lantzen dute eta hemen daude espreski horregatik, hemen dauden estimuluak berarentzat positiboagoak direlako eta beraien banakako prozesuan interesgarria direlako. Zenbait momentuetan, horiek sakonago lantzen ditugu, adibidez Baños de Bosque terapiaren bitartez, edo jardueren bitartez, eta ere zaldi astoekin jarduera zehatzak garatzen. Astoek frontoiak dira, esan dut. Guk laguntasuna, guk konfidantza, maitasuna eskaintzen baldin badiogu, hori bueltatzen digute, momentuan gainera, ez? Guk berriz beste joera bat azaleratzen baldin badugu beren aurrean, erantzun bat ematen digute, ez? Presez baldin bagaude, gaten dira, ez dute gurekin egon nahi. Beraz, horazten gara bizipenekin. Errajatzeko modu paregabea, errutinak lantzeko ere oso modu potentea da. Jarduera desberdinak egiteko, ez? Animalien aitzakiarekin, igual, normalen egiten ditugun gauzak egin ditzazkegu, ez? Paseo bat eman, zirkuitu bat bete, psikimotrizitatea landu. Orduan, jarduera bakoitzak helburu zehatzak lantzeko aukera ematen digu. Baina hori, joera natural hori, ez? Animalien gana hurbiltzeko, joera edo tendentzia hori aprobetxatzen dugu.
Eta Gasteizera salto Eusko Jaurlaritzak Zabalganako tranbiako eraikin proiektua esleitu du. IDOM enpresari proiektu horren idazketa esleitu dio 15 hilabeteko epearekin. Proiektu horri onartu eta 3 erakundeek hitzarmena sinatu ostean obrak lizitatu ahalko dira. Ez dute data zehatzik eman nahi, baina 2027rako tranbia martxan izatea espero da. Gasteiztik mugitu gabe udalak 400 ekintza baino gehiago antolatu ditu Andra Mari Zuriaren jaietarako. Kontzertu ez gain, umorea, folklorea, arabiar zokoa eta Florida Parkeko dantzagarriak izango dira protagonistak. Ciudadana. El sorteo se va a realizar a Hemeretzigarren mendearen amaieratik 20. mendearen erdialdera, Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelek izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai da San Telmo Museoan, aldi horretako marrazkilari onenen eskutik. Klima ideal, udako kartelak San Telmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunean dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, 2 gai uztartzen ditu. Alde batetik, ilustrazio grafikoaren evoluzioa, eta bestetik, gaia bera, zer dan adierazten dana, eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago, eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan den denboran zeharko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, garai bakoitzean emakumearen itxura, saldu nahi zen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen, faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesua da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk, irudia hartzen dute. Beste batzuk, argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte. Beste batzuk, igual, klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bizitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, 2 atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastián edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero bada.
ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea, berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan, Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan, estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko auto lasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko auto lasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoa, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.